Egunon, Jesus Mari Goñi naiz eta gaur Fibonacci matematikariaren bizitzaren pasarte batzuk kontatu nahi dizkizuet. Abakoa versus algoritmoa versus buruzko kalkuloa. Bueno, Fibonacciren seria oso da ezaguna. Bertan dauko zuten bezala, elementu bat kalkulatzeko nahikoa da, bere ezkerrean dauden bi zenbakien batura kalkulatzea. Bat eta bat bi, bat eta bi hiru, bi eta hiru bost, eta bat. Bestetik, oso ondoko bi zenbakien arteko zatiura kalkulatu ez gero, eta gero eta handiago diren zenbakiak hartuz, serie horren zatiduren limitea 1,6 zenbakira hurbiltzen da gutxi gora bera. Eta hori ixe da urrezko zenbakia fi izenekoa. Bertan, hemen loturiak aurkitzen dira, Fibonacci seria eta urrezko zenbakia. Jakina da, urrezko zenbakia naturaren zenbait elementu eta arkitaturan ere agertzen direla. Bueno, eta zein da bere interesa gaur egun? Kuriosidade bada, edo Fibonacci Afrikako iparraldean ikasi zituen arabiarrengandik algoritmo matematikoa. Eta bere jatorrira bueltatu zenean, Italiara, beak ikasitakoa erakutsi nahi izan zuen. Baina, bere garai hartako matematikariak eta baita merkatariak ere ohituta zeuden abako erabiltzen. Eta, liburuan bertan agertzen den bezala, Liber Abatzi, liburu horretan naiz eta algoritmoak idatzitak agertu, beak ez zuen lortu bertako jendeak garai hartan kalkuloak horrela egitea. Eta denbora desiente pasa behar izan zen, bere algoritmoak menperatu arte, inposatu arte hobeto esan da. Zortziehun urte beranduago, antzeko egoera batean gaude. Gaur ez da abakoa versus algoritmoa, baizik eta algoritmoa versus kalkulo elektronikoa. Gaur egun, kalkulo elektronikoa ari zego inposatzen, baina oraindik eskolan gehiezko garrantzia ematen dizkegu algoritmoei, papera eta arkatzezko algoritmoei, Fibonacciek ekarritakoa eta nolabait ere bere gizartean erakutsitakoa eta denbora asko pasata gero inposatu. Hala ere, buruzko kalkuloa geroz eta garrantzitsua da, horregatik gaude buka proiektuan, eta horrela bukatu nahi dugu. Buka ez da sekulan bukatuko, gora buka.